bihar izango da Agate Deunaren eguna. Ohiturari jarraiki ordea, bezperan herritar ugari atera dira auzorik auzo abestera. Ateretan gara abestuten santageda, ze guretzako, ba, bueno, koralerako ateretan dugun dirue, bada lagunduteko korala mantentzeko. Eta asteburu edanean zapatu domeka, goten gara guztie. Ez pa bere, ba, bada astegune, urteiten dugu arratzaldean iruretan edolan, eta goten gara, ba, hori, amarrak, amarrerritar arte, bakarrik arratzaldez. Eta ordin itxiten dugu, bakarrik alderdi bet, urte baten egiten dugu goe aldea, eta beste baten be aldea, herrikoa, eta, bueno, erdin, subiorren beti. Guk koralean ja gara, ba, ez dakit, digo, eta mar lagun edo lan, antratak izonezko, osea, gara mistoak. Eta gero, bueno, herriko jentea juntetan da gugez, abestuten egun honetan, eta astegune bada, ba, bueno, gitxigo, goal, ze jentea, ba, bueno, lanean edo eskolara edo, bai, jai egune bada, bada zapatu domekea, askoz gehiago, bai, bai, gau, gau behan, sobretu da, juntoko dire, hainbet, hainbet, jente koraletik kanpora, bere, bai, abestuten. Aretan, eskolako guraso elkarteak berreskuratu du kantuan ateratzeko ohitura. Urte luzez etenaldia egon baita. Iluntzean atera dira herrietan talde gehienak. Laudion esaterako, Andere abesbatzak girotu ditu azterrak. Euren asmoen berri ere azaldu digute. Buen plana, bai, ondo pasatzea, kantatzea, ohitura zaharrak erote aurrera, eta gero zego zerra jaltzen badugu, ba, ondo, primeran. Eta gero txera joan eta la. Jo, bai. Urte pilo dara mate egiten, eta orain gu, ba, jarretzen dugu ohitura honekin, eta oso gustora. Aurtengoan ere beraz, makil eta herritarren hotzak nagusitu dira Agate Deunaren omenez. Aterik ate ohitura zaharra, aurten berritzeko azko. Santa Adela, Adela, gure martiri maitea, etxe honegi emore.